Irailaren 8an eman genuen prentsaurrekoan aldiz, Espainiar Estatuan emaniko gobernu berriz, eta gobernu berriak egungo espetxe politikaren inguruen emandako jarrera aldaketaren inguruko balorazio egin genuen. Emandako aldaketa hori, pozez eta itxaropenez jaso genuela adieraziz. Baina baita, bide horri baten falta nabari genuela argituz ere. Zentzu horretan, esan beharra dago, Euskal Presoen Euskal Herriratzea nola gauzatu asmo duten jakin gabe jarritzen duela jendarteak, eta urruntze politikarekin amaitzea, ezinbesteko dela elkarbizitzan aurrera urrat sendoak eman alizateko. Gaurkoan nahiko istu ere elkarbizitza eta bakia izpide izango dituen ekitaldi baten berri emateko batu gara orain presoak dinamikako hainbat kide. Datorren urriaren 20an, arratsaldeko 4etatik aurrera Miramar jauregian, giza eskubidez, elkarbizitzaz eta bakeaz mintzatzeko ekitaldi publikoa antolatzen ari gara. Ekitaldi horretara politika gintzan, sindikal gintzan, herri ordezkari giza, instituzioetan edo eta giza eskubideen bakearen eta elkarbizitzaren alorrean lanean dabiltzan personak bertara gonbidatzen ari gara. Baita aldi berean, sufrimentua jasan behar izan duten eta jasaten ari diren hainbat herritarrere. Ekitaldi honekin esparru horretan lanean jarduten duten kideak batu nahi ditugu. Sistema sinetsita bai gaude, guztiok batera egin behar diegula gai honi. Guztiok batuta eraiki behar dugula elkarbizitzan eta bakean oinarritzen den jendartea. Eta horregatik, gaurko agerraldi hau ere probestu nahi dugu, gonbidapena helarazi diegen guzti hori bertaratzea animatzeko dei egiteko, gizarte zibilarekin batera lan hau egitera gonbidatzeko. Gaurko agerraldi honen helburu nagusia aurkeztu berri dugun ekitaldiaren berri ematea baldin bada ere, urriaren 20an bertan, arratsaldeko 5etatik aurrera, Antiguako tuneletik abiatuko den manifestaziorako deialdi egiteko ere baliatuko dugu. Eta aldi berean baita, manifestazio horri hasiera emango dion 8 metroko oiala jendartean alor ezberdinetan egiten duten lanagatik ezagunak diren 10-15 lagunek emango dutela iragartzeko ere. Espetxe politikaren auzia gori gorian den honetan eta urruntze politikarekin amaitzeko oinarriak ezartzeko ireki diren aukera berrien aurrean inoiz baino garrantzitsuagoa ikusten dugu urriaren 20an herritarrak kalera atera eta bide honetan aurrera urratsak emateko herri nahi sendo bat dagoela erakusteko. Eskerrik asko.